de marching band, ikusi zinean zuk? En fanfarre. En fanfarre da, ez dakizela izango frantzes, ez eskolako. En fanfarre. Aurrek urtean irabazi zeba... Inbenkin. Saionen babeslea, Inbenkin. Eta bea, eta zer? Zaplasteko bat. Hombre, dala zaplasteko bat, Estena hori taxixan montatzen danean, eta geratzen danean bestia hor, oza, mesedes. Eta kontra da, hemen, gertatzen dan dana, gertatzen dan dana, aziratik, ez tozo sinesten. Atzo, ikusi hemen lehenengo aldiz, nire Osorik. Ba, niri Hugh plantoia monosten. Ba, Hugh Grant me cae como el culo, adibidez, nada. Barkatu. Iktus batek emondotzo. Naizela romcom sale amorratua tragaudotela, Julia Robertsen filmografia dana, Sandra Bullocken parte handi bat, eta Meg Ryanen zapitxo bat. Por favor, es que... Esango dut, ta gero bakarrik dagoela. Tienes un email da nekane, ez den, ba esan gaur isilik egon bizinala? Ba, zuri, te encanta, Txomin. Julia Roberts. Bai. Barkatu. Baina jendeak ondo ditzen dautxalo. Kaixo. Basan garaixa, ez? Azken ninguan... Bai, azken ninguan baton bat oporretan famizanez. Ez ginoan nin, eta parte ustaia zan bai, pelikula gutxi, zinean... Baina hori zan gauzia, zan udiak, bueno, bai, itxiko dugu. Ez que uda komplikaua da. Haike dibortzeuen inguruan, ja ingeben. Ez, baina udia komplikaua da, baina esan behar da, bueno, hemen askotan asarratu jen gaiela, eta bai, asarratu jen gara, baina, enpresa asko kien dago moan, plan bateratuak behiken ditugu. Eta orteko kursua azteko, udako pelikula bat ikusi geben, spoiler niri bakarri gurtu xaten. Udako pelikula bat, bueno... Etzan udako pelikula bat. Udako pelikula, udan estrena da, baina gaixa ez da, zintatzen udan. Baina, ez que udako pelikulak ez dia bakarrik udan pasaien dianak. Bueno, san, la uno con... Domingula bat, hemen askotan esan dala... Pelikulia, etxako ingustau, neri pelikulia bea, bai guztu xaten, platienti hauen ideiak, aktoriak ez dako bape kimikaik, ez dira bape sinesgarrixak, estenografia dana ez da bape sinesgarrixak, baina guztau xaten, bueno, plantaiken dituen gauza batzuk. Nik sentiuten doa. Bueno, lehenengo konta igual zertaz doian pelikulia, ez? Bueno, a ver, lehenengo konta iu daigun, esati konbentziu geben nekane adibidez pelikula romantiko bat ikustera joateko. Nei ez usten nio konbentziu, nik ikusinaren gure WhatsApp-chatian. Ima, gurozu etorri, WhatsApp-chata. WhatsApp-chata, bai, nana, teixakin. Gurozu etorri materialistas ikustea. Eta ni momentu eta zanaren materialistas. Baina gero, zanaren, bueno, Selling Song, Past Life, igual. Eskerkaskot. Igual, badakau zer kontau. Baina ez... Bueno, a ver, berez kritika ofiziala ez da utxarra auki, ez da, zau ez da batutan oinda, la pare bat hilabete estrena usan, eta hona heldu zanian, bastante nikorratik, ez da, bueno, zeo zer, eukiko dago interesgarrixa. Aktoriak. Aparte, izenak, kontuz izenak, aktoriak eta posterrako argazkixa. Hori da, eta jazta. Ze hortan ados nau, ez dako ibapekimik, bueno, kontau. Bueno, a ver, gauzia, ze gertau zan, datez inoala taldian, a ver, jungo ginean ikustera de materialist. Momentu, azuk ezin erantzun. Ez. Nik esan eban, izan daiteke. Ni ez naholako bakarrik nire bizitzan. Ostia, ja, hasi gara? Que horrek ez da ondo bukatu behar. Eta jokan zure azarredana falta da, esan gurotzut. Eta bueno, ze gertau zan, txominetan geratu ginen domeka baten juteko, eta ja, 10 minutu urte baino 10 minutu lehen hau, txomin berandu torrezala, Imanol Gallego, nime bai noia... Dutxara noia. Eta gero. Eta gero goiaz. 40 minutu falta dia, ez tekize dutxau zeben, bihatz puntia dola, baina... Bueno, a ver, hori relevantia da. Vale, horre dana berdin jau. Baina heltzen gara zinera, eta egisa da, uda honetako arrakasta ez gigante esta blockbuster bat izan, baina takiraldetik ondo funtzionó. Bueno, eta bastante beteta zeuan zinia, Bai, eta gainera, jende desberdina zeon, jende ausixak, gaztiauak. Nik uste dut batzu, jakin jauelako saltzerako orduan, bi bidiak iten. Batetik, pelikula romantiko komertziala izan aldan hori, eta bestetik, eske Selling Song da, eske Past Lives, ez dakizer, bat izan. Ondela bi urte estaren euseban Past Lives, ondela bi urte izan gozan, ez? 2023an, bai. 23an, bai. Nik zinemaldizian ikusi zineban,
eta guztau joaten pilo bat, eta apunta honitzen, eta junitzen, ikustera de materialisme bai izan, bueno, aktore honekin eta zuzendari honekin, eukiko dau. Baina... Esan daigun oin zeinan gidoia eta zeintzu dian aktorio, porque esan da esan gabitz, eta dia Dakota Johnson, Pedro Pascal eta Chris Evans. Dia hiru aktoriak. Hirurak batera, 0 patedero. Hori da, hirurak batera, nahaztuta, kombinazio diferentiakin ja, ez daue putza transmititzen. Ez, baina nietako ekastina ondo aukerauta dauz, egisa da, fandiala beste lan batzuetan arrakazta eta ketikanak lortu dituen gauzengatik edo gutxien ezaunak dianetena, zara, bueno, guazen jendi erakartzera. Eta hori bada, a ber, itxoin, barkatu. Ekoizliek lan inteligentien daue. Dakota Johnson, 50 sombras de Grey, Madame Web, eta ja. Bai, baina Chris Evans, Capitán América. Joder. Capitán América, Imanol, ez da, besta... Ja, baina Endgame da horrentan agertu da. Eta, bueno, Pedro Pascal... Eta Pedro Pascal, bueno, entxema dago de las sofás, eta... Nik bideo bat grabaitu duten mobilan be, agertu jendanez, ze dozin lekutan dau Pedro Pascal gaur egun. Pelikula honetan, pelikula guzitit eta bilan dau. Pedro Pascal da, estatu bateko ziniai, Nagore Aramburu euskal ziniai dana. Danian dau. Baina Pedro Pascal nik ustot dabitzela erreten, eta pertsona bat larri aupatzen dozunian, ez dakizeren eredu moduan, dabilor olatu bat kontra bueltan datorrena. Bueno, kontauko zertaz doian pelikulia, ze beste, que gabiz hemen kontatzen dukora guztien. Bueno, zuria da hitza. Dakota Johnson, dala, zela hitza jako, Tinder bat, matchmaker hori da. Tinder bat en persona. Matchmaker bat. Jendia juten da beragana orden dutzen dut, esaten dut, ze espezifikazio neukida den beste pertsona horrek, eta orduan Dakota Johnsonek ez da gizela ditzen den bere personajea. Bueno, berdin da. Bere lanada, Lucy ba. Bere lanada topatzea. Espezifikazio horre daukan gentia, berandako zitak eukitzeko, eta hola, etxeko, match. Bueno, eskontza baten ez hau... Hori, bere bezero bat nien eskontzan, ez hauketan dau Pedro Pascal. Hori da. Hasieran berak bezero bezala gura dau, baina... Erlazio bat azten da, nik ez da izango maite mindu iten dianik. Erlazio bat azten da. Bueno, a ver, adi spoilerra. Ez tia maite bintzen. Uste daue bat adiala bestian ideala, baina ez daue match horien. Ez daue match real bat horratzian. Eta baina hori, esan gurot, hori izaleik, pelikula baterako argumentu on bat, zekero hor sartzen da. Claro, Pedro Pascal da, mil naixo honetako bat, bizi dala New Yorkeko 8. atiko handixenian, ez dakizema milioidako... Guk merezidun pertsona bat. Baina ez, guk, eta gero sartzen da... Bere exa. Da la Chris Evans, aktore frustrau bat, kamarero lanetan da bilena, baina realmente, hor dau pilimate txispia. Txispia ez dago, ez batekin ez bestiak. Gidoian hor dau txispia, pantailan ez dau txispia. Ez dago txispaik. Eta ordan plantatzen ditu gauzatzenik euren arteko historiak egiz esan berdin jost, baina badoz beste azpitrama batzuk, interesantia pentsu xatena, precisamente hori ez, zeintzu dia idealak, zerrezta ideala, zertaz gidatzen da gaur egun gizartia. Neri guztau jaten gauza bakarra da matchmaker horren profiletan, ez zaila batera edo bestian alde jarten, zenbatek esan dago, nik gurote maiteazuna, baina gero atzian gurot, zenbat iru, ze altura, ez dakiz erte, ez dakiz zenbat horrek, egisa da olako txiak garela. Oso politia da, eta adibidez lagun batekin jot berbon jala 10 minutu, atzo zita bat eukizauela, eta gaur jasau mezu bat esan ez da gure artekua sortu. Eta ja, ala, drama totala, eta burru flaiz danak fandia. A ber, nik uste Dakota Johnson bezala, ez pertsona hau edo hau ez, nundi joko, baina gixen bat bere bizitzia nundi joko zeban. Baina bere bizitzek berdin josku. Baina pelikulan hori dabe bai. Bera dala, tipa bat, dirupile bat irabazten dabe bai. No, espentza horren beste, Bea dau hor erdixan. Erdixan dau. Berak esan dau, nik irabazten dut. Pelikula, bueno, baina bai bere estatusa basan pixkate altua, Bueno, bai, baina, tarik guztu baika... Eta zan edo jutia, ez, jarraitzia lan hortan, dala bastante superficiala, topatzen pertsona bat bestian dako espezifikazio horren arabera, edo oso zer naturalagoa eta sumiagoa zango bai ikusten dutena pelikula honetan, eta igual past life zen, incluso urriña bauen gizarte batekin identifikaua sentibal zinan, Koreako eta horregon aldian gabezekin eta identifikauta sentien zinan, los materialistas honek planteatzen dauen gauza bat da oso ikuspuntu estatu batua derretik dauin ja. Esan gurot, hemen zuri realmente pertsona bat guztieko orduan, ez dako alako garrantzia zenbat irabazten dauen. Ez dako alako garrantzia medikua, abogaua edo ez dakiz zer dan. Eta ondion hori tabua da, Ikusi, bronkano azidanian galdetzen zenbat irabazten duzun, erantzun ez da izeten. Bai, eta estatu batuetan, eta Txinan, eta Hongkonen da,
oso oiku esatia, nik irabazten dut honen beste. Bai. Eta horrek, igual pelikulatik pili bat aldeintzen gaitu, ze igual ez gauz, eskala berdinen arabera ez du ditugu ikusten gauzak. Ez nauk esango, ze... Ni pili bat Bai, hortik. ni be ados nago, alde hortatzen be ados nago zurekin. Nik uste Txoine, ados bat, programan. Nik uste dut, garrantzitsua alo ulertzia, Celine Songen Past Life-en dan egiten zauela, hau da, zuzende isazala eta gidoile isazala, eta gidoia askoz garbixau azan, gardena azan, eta ze ondo marraztuz azozen pertsonaiak, eta zuk esan duzuna, Koreako gizartiak guandik urrin hau dago, baina gertutasun bat, eta egisa ikustezan. Eta Past Life oso pelikula intimua da, nire ustez. Osa, sartzen da, eta da, ez dakit beste... Eta oso txikixa, mote dana oso txikixa ala, eta zinetxik jendozu. Eta hemen... Zaplasteko bat. Hombre, dala zaplasteko bat, Estena hori taxixan montatzen danean, eta geratzen danean bestia hor, oza, mesedes. Eta kontrara, hemen, gertatzen dandana, gertatzen dandana, aziratik, ez tozu sinesten, matchmaker horren agentzia bezala kudeatzen dan, gero aratzon bak gertauko da horratzian, orduan, alegintzen dira gauzak sartzen, baina netako ez dau funtzionatzen, ez dauka ritmoik. 2 orduko pelikula bada, Eske! 2 orduko pelikula, eta bukaeria bastante previsiblia bai. Bai. Osa, ez da, esaten duzula... Baina previsiblia, zuk sortu biazulako, ez da planteuta. Bai, bueno... Bukatzea hor, airian bukatzea eta hor gelditzea. Bueno, bai. Zati batean, bai, bueno, baina ez da airian geratzen. Osa, bakizuzela bukatzen dan, baina, bueno... Bai, esan gurot, ez dutzu erakusten hola, ez dutzu ez dakit, niretako... En fin. Itxi daigun hor, nahi pigintxo bat guztu izaten, baina ez asko zuen itxaten pigintxo bat. Egunen batean, zibiako gagu hemen gure spoiler izarrak emoten, zenbat spoiler izarrak emoten. Eskori zamen, nik Letterboxen itxen dut. Eta ustot jarri notzala bost bat, eta ez da bromia. Amarretik. Amarretik bost bat. Bueno, a ver... Eta momentu batzuk dare bastante graziosuak. Osa, graziosuak izetu zula. Zer, Islandia dela bere viaje gokuena. Eta Pedro Pascal egiten dutzanian hola, hankan, lo dagonian, eta repentzatzen opera guindala, altu goi izateko, eta beste, eta da pixkat, bueno. Bueno, baina hor, badauelako gidoi alde tipe. Baina, bueno, dala pixkat, a ver, con calzador. Nunca mejor dicho. Nik usteot, zuk emotza zu bost bat, baina tzian guraz niun jarri lau koma piku bat, ez gentzen, venga, borobil joen gota. Venga, probau engo, ba... Nik 6 bat emongo notzen. A ver, Dakota Johnsonenak ni 50 sombras de Grey irurak dauzkat ikusitxeta. Ni bapes. Eta? Da kaka bat, baina da, holako... Osa, da kaka bat, baina, bueno, ikusteko domekatzen debaten... Nik uste Dakota Johnsonekin pasekin dela. Entrevistetan askoz tipa interesantio bada. Pelikuletan, edo pelikuletan irakusten dagoena baino. Edo maten dutzen papela baino. Edo maten dutzen papela baino. Dakota Johnson, eta Dakota Johnson akordau gaitezen zein jan. Dakota Johnson da Don Johnsonen eta Melanie Griffithen alabia bizizan dana urtietan Antonio Banderasen alaba borde moduan, esango dut. Bai. Dakota kagua zabalketan dauen momentuan. Mila zabalketan zen salvamen. Segero bere karreria, ez. Ez. Bueno, eta ze pelikula geixo ikusi baina motz, ze gaur gauza asko daku berbaiteko. Bueno, Pixar Factorian azkenengo lana, Helio. Eta? Ja. Baduz pelikula batzuk uste Pixarrek itxeitunak jende geixondako, nauzi zen gazte, eta beste batzuk dauzela kontrara, umiei zuzenduta. Eta honek esan nauke umiei zuzenduta da ben pelikula horretxeko bat. Estreno dola, baina la bombo larri... Ez dutzen mon. Elementalek eukiebela bombo geixo hone baino? Bai. Eta elemental be. Baina, bueno, Helio, laguntasunan aitzak isakin, ez talurtarrak, gauzazko gertatzen dira, adori eukibidala, aurre itxia, ez eitxia, zela, noiz, gauza batzuk planteatzen dira, baina oso modu azalian da xaluan, ze umi begira dau, ez dauka bestirik, ez dauka kantatzen, ez dauka numeroik, baina, bueno, da, eukitzen bozu loban bat, eukitzen bozu... Uteko, ikustera berakin. Bueno, ez da txarra. Bueno. Baina ni... Claro. Edo leguzu txikixak. Ez dauka. Txikixenako geta bederatzi dako. Bueno, berakin. Ez da, eta zuk esan duzuna, Disneyk ez dutza emon besta kriston... Izan da hor bai. Baina azken aldizan be Disneyk bere pelikula batzuk inuzteot bildurrakin irtetzen dela. Enkantokin beketo jakon... handi bat, eta ni komentetzen oian pelikuliak, pila bat, egoni danari bueltia muixo ben. Dala, formula bat, berez dala... Bat formula. F bat. De film.
F1. Da Formula baten oinarritutako pelikula bat, Brad Pitt, Javier Bardem, Connie Kerry Condon, da Damson Idris dia, eta pelikula hau berez Applena da. Eta horren, Applek askotan izan dau, ze gaina Appleko oinarti ez da suerte larri jauki, sala sinema aretuetan estrenatu da pelikulekin. Baina gauza interesante Napoleon, da, sinema aretuetan estrenatu dela, sekulako arrakasteuki dauela, eta esan dago ja, ostra, pues a ber, igual sinema aretuetan gauzak kondizio honetan estrenik denean, eta proposamen gutxi erakargarritasun minimo badakoen proposamenak estrenik dauinan, bueno, gero sinemetara. Baina erakargarritasuna kasuentan zetia, zuke patutako izenak, edo pelikuliak bauka atzitik mamia pur bat. Top Gun Maverick, pelikulia, zuzendaritza berdina da. Bai. Da pelikula nik formula bat, hola, txominez, esan gustatu zein interes egin doztan. Basan, espektakulo visual moman, eta da pelikula bat ikusteko bat zinietan, dia 2 ordu eta piku, isa 3, oso entretenigarria. Nei paso xaten, film pelikula moan. Bueno, gomendagarria. Eta postena izalako arrakasti ukitia zineman, ze horrek esan gura da, animaiken dian plataforma honi danak, geixauek artera zinemetara zebestela, oso nitxo geratzen dira pelikula batzuk. Edo plataforma hori dakotzu, edo esto zu... Ja, neri besta, baina... Zain naiz oso, orduan naiz jungo zinera ikustera. Eta da... Brad Pitt, ez? Baina ya dago Brad Pitt... Baina, oso ondo. Joe, ikusiotoin Venezian festivalian egon dala, eta bera, bueno... Dago, ja, edade batekin. Ez que 60 urte ditu. Bai. 60 urte, esan gure. Zela, Jeiki, esela da, zuk nizien ikuste hori, Jeiki li da, edo esela da. Ez hori George Clooney da. Eta beraz dago pelikula horretape bai? Ez, Adam Sandler. Nik esan behar daukat, nik Brad Pitt gertu ukinauenian. Jo, ya empezamos, cinema aldixan. Segurozu. Oindala 1000 urte, claro. Bueno, oindala 1000 urte ez, etorri zan Inglourious Bastardsekin. Vale. Bueno, baina, a ver. Amar bat. Agertu zan itxura batzokin, emote zala bere urrengo pelikula zala Naufrago. Hombre, F bateko promozio dana behin jau txandal batzukin eta kolore batzukin eta alfombra gorri sexian pikin bat penagarri. Nik uste dut egon dala George Clooneykin, Ez. Igual pelikulan, o sea, estrenuan egon da, edo oso zerrin dau. Bai, lagunak dia, berez ez da pelikula. Vale. Ikusiot justo pelikula eta gero, txalik esotzenian, eta bixak dantzan Brad Pitt egon dana Venezian da, bera da ekoizlia, gero txuau, komentako duen, beste pelikula batena, astixe montean badozku. Bueno, manik hori, F bat, ikusi, divertigarria, eta soinu bandan dau, Hans Zimmer, eta, bueno, claro, baina eskoria trampa bai. Bueno, trampa ez, baina hori da... Bueno, eta zuk ikusi oso, gurekin ikusi nun materialistas kenduta. Bueno, ez que nik esan beharra daukat, ez dutela ikusi zinien zebe udan. Bakarrik de materialist. Baina ikusiot serie de xente. Filminen hola batzuk oso onak. Komento bienen pelikula bat, baina leheneu komento bienen serie bat. Dago launtzen, bastante modan. Kaka bat da, hame Prime Videon dago, mierda bat da, baina da El verano en que me enamoré. Esto es zuen jakingo. 2005 bai, edo ez? Bai, irugarren... Ez, zu, a ber, uda. Ez. Hori izango zan, el verano de mi recaída. Bueno, nahi neban komentatzen, Kriston Arrakasta dabil... Bueno, es que benetan... Lehen esan dut. Lehen off the record esan dut, nire azkenengo podcasta izan behar dala. A ber, mendik 2 minutura ingu berba nekanekin terapia inbidu, ze dau oso azarre gaurko programiakin. Oso azarre, eta horregaitxik ikusiko duzu ez nabiela berba itxen. Nagola isilik eta parte boikotea hon behotela programa. Bai, izan terao. Boikotea hon behot gehiago. Bueno, el verano en que me enamoré. Ez da gomendatzen dutela ikustia serie hori, baina eske TikToken eta Instagramen mundu dan, eta influencer pio bat, Tim Jeremiah, Tim Conrad, eta nik zostea dau. A ber, da serie bat, instituto batekoa, neska bat juten dela, budia pasatzera, bere gurasuen lagunen etxera. Oze da, gris? Olako ez da, eramoratzen da nahi baten, eta gero bestian, eta hor... Jeremiah eta Conrad dia nahiak. Nahiak die, hori da. Jeremiah? Da supertxarra, supertxarra. Baina eltze da puntu bat engantxa utxen zala. Eta jabet honetan ja bukatu txen da. Eta mundu zua... Zela bukatu txen? Ja bukatu txen da zerixea. Baina segondia, kapituluak... Bota da, lehenengo eta bigarren temporadea batera, ustot Hulun edo, ez dakit, Primen estatu baten ez da bota, eta hirugarrena jundia astero botatzen bat. Uda osuan. Hasta azkenero. Eta orduan azkenetan... Ez ni, benetan, untxen hasi nahi zireian ikusi dut, baina imaginau, 3 temporada, ras. Ordubeteko kapituluak, ordu eta pikuko kapituluak,
Baina, eta zuzara Tim Jeremiah edo, zer? Ordu eta piku? Ordu beteko kapituluak, Baina, daukan honena da banda sonoria. Segaitxi. Zeinekin jau. Elio Morriconek. Eskerako dana. Karo, eskera Taylor Swift da, imagino zeinkie zelako zerixa da. Eta Jeremiah edo Konradek joten dago gitarria? Ez batak ez besteak. Bitu, que raro. Ez. Bueno, euren amailtzen da, orduan hor dago. Osa, da Dawson Creek, baina gaur egun. Hori da, bai pixkat. Eta zuze Tim zara? Ni naiz Tim Jeremiah, jendia da Tim Conrad. Hola, orokorrean. Bueno, eta gero neroan komentatzea beste pelikulatola azkar aurrek urtean zinemaldixan aurkeztu. Gaina azkar egiten da, ritmo azelera egiten da. Utiozu? Aurrek urtean zinemaldixan aurkeztu zana, baina eske dauka, de Marching Band, ikusi zinean zuk? En fanfarre. En fanfarre da, ez dakizela izango frantzes, ez eskolako. En fanfarre. Aurrek urtean irabazi zeban... Inbenkin. Saionen babeslea, Inbenkin. Bueno, aurrek urtean zinemaldixan publikoaren zarixa irabazi zeban pelikuliak. Eta... Oso politxa. Aurrek urtean izitzen zinemaldira, Juan. Ba, oso politxa da gizon batena orkestako zuzendarixa dana eta derrepente bia da bena medularen transplantia. Eta orduan enteratzen da momentu horretan, ba, adoptaua dala, ze bere familixeko bere arrebiak ezin da horien, eta orduan ezagutzen da bere anaia, eta bueno, hor gertatzen diren gauza, baina oso politxa da. Eta gomendatzen dut ikustia. Nun dago? Eta filminen dago. Filminen dago. Eta oso politxa da. Eta honekin bukatzen duen, nire... Bueno. Eta oin, zure jai porretatik, ez? Lokartara jetxikoa, ze ejatu nire jokua pape guztau. Bueno. Nik gutena jakin da, zeatik. Bueno, bi galdea ditut, bat, zeatik... Nik bi aste honetan entzun duten danak mesedez esan Imanoli horrepe. Hola motzian, baina eja guztau ze uste dut sartu duzuen aktoriak eta aktoriak zuen epokakoak diela. Claro, ez da Zac Efron. Zac Efron ez da nire aktorea preferidua, bez? Eta, bueno, ez dakizuena, bueno, berden da. Ez que hasian itzon osto, baina ez. Eta orduan, klaro, pelikula topak nik ezin izan dut, egisa da, bueno... Egisa da, ekainetiko hona denporiak idotela ikusteko pelikula danak. Indotela, ez. Orduan, aukeratu benean, jokua zertan datza. Aktore, emakumezko aktorien eta gizoneskuen artian, tokau jau bakoitzai bat, eta kontabeak ginoan horren pelikula honena eta txarra, eta beste honena eta txarra. Noretzat. Klaro, ikusi bot pelikula bat esan biot, niretzat. A ber, benetan zabitz ezaten nik aukeratu dako 6 izenen horretatik pelikula bakarra ikusuzula? Berez, ikuslei esate aldera, ez dakigu bakoitzari zein toko. Bueno, Imanol Epai badaki más o menos zein toko kotxakon guri zeberakin jau jokua. Guk, teorixan, ezekixen zein toko kotxakun alkarri, atzo planteau geben zu igual komeni da esatia. Ez du ez esan. Bakitzu ez da? Ez. Bueno, niraki bere mutila gaurrin jauen... Ez gaur trampa ino zulako. Gaurrin dozta trampa. Bai. Txominek izan dozta. Nuan onduan, eta izan dozta. Eta gratu nahi sola, eta barkatu altuan esan dut. Ez dut esan bihar zen. Bezu dakitzu nidaki eta berak daki. Ja, baina entxen hasikoa jolasten, ez? Bai. Monaz gaitxe zen. Eta gauzia da, ikusi dut pelikulak, baina espaldi, eta ez di izan eretako markauak. Pelikula horrezatutela. Bueno. Vale. Nekane... Zure bikotia, bote izena. Bixak edo bat? Bikotia eta ero baten txarra bat eta beste baten ona, eta jazta, zuretako. Orduan ez die bita bi? Ez, asko zara gauzan. Zuli hauza hor. Ez die baten honen eta txarra eta beste honen eta txarra. Ez da. Bixen artetik aukeratu bizu, baten ona eta bestean txarra, eta ez da. Osa, nik dakot hemen, kriston papeloia injot, bere filmografia dana eta... Txomin, zuzioaz 43 urte papeloiak iten. Osa, ez etorri hemen, Ni bebai hori indot, baina bueno, banik urdu eze komentaukot. Batxar, beitu, me beni perfecto. Justen, asko zerrezagoa zan? Etzan, hola, bakoitzak beri eukan? Txumi. Bueno, es que komentatzeko igual... Bueno, neri toka ujat. A ver, mutila zein toka ujat. Johnny Depp. Ikusi dut bere pelikulak, baina indala 1000 urte. Vale. Bere pelikula onena zein da? Zure ustez? Zuretzat. Ez que ez dakit esaten. Esagonen, a ver, bere papel onena, bai? Igual izan da Jack Sparrow. Gogoan garritxetako bat, bai. Bai da Jack Sparrow. A ver, Jack Sparrowkin egisa da... Baina bost pelikula doztak izan baten zitsuan. Baina Jack Sparrowkin lortu ebena da urtietan eta hasieratik euki izan dauen rarito fama hori gainetik kentzeia eta lehenengo bere blockbuster round bisa Jack Sparrow da. Ze ordura arte, Sleepy Hollow,
Eduardo Manos Tijeras, eta etzian besta izan. Bueno, baina hor... Ed Wood, eta hor badako beste... Eta Charlie, eta... La fábrica de chocolate, Alicia en el País de las Maravillas... Ostras, baina, esan beharra daukat, niri gustatzatela gehiago pelikula horrek. Alicia en el País de las Maravillas, Charlie la fábrica de chocolate... Netako adibidez. Eduardo Manos Tijeras... Neri, Finding Neverland. Neverland. Baina dago super raro. Rarua da ikustia makillo barik. Ikustia bera. Normal moduan. Bai. Normal, esaket esan. Bai, bea. A ver, normal. Johnny Depp gertu hau dao Jack Sparrow gandik, bere itxuran eta izakera. Bai. Beste edozein karakteretate baino. Bai. Eta gero esan beharra daukate bai, gustatzen gatela asko bere produktore lanak, bera inditxuanak, adibidez Insebanak, Crock of Gold, Shane McGowanen dokumentala, sekua, barkatu, baina eske sinema honen bota zaren dara urte batzuk, esan imene bat. Eta pilo bat gustau jaten dokumentala, eta badakit bere oso lagun honan sala, eta bueno, bera horratzean egotia bai, matata pelikulia beste indar bat, eta ez dakit dokumental horrekin guztan zinemaldira. Zango nan igual bai, Ondala bi urte gozanean, izan zala justo polemik eukizeban urtean, eta... Bueno, gustu zala bere itzulera moban izan zala hori ja, ez? Ba, itzulera ez, ze ondiokan gogon daukat, zu galdera hori zozazula, zela hartzen dan, ez? Orduan, ondiokan epaia irten barik zeon, bueno, epaiketia inbarik zeon... Epaiketia inja, bestela ez da ekarten Donostira... Ekarri zaudien, akojonauta, Eta gainera, nik uste dute prentza horren bat atera zebela, Bai, gero, bigarren aldiz etorri danean, ja, Modiglianin pelikuli orkestera, hor ja beste lasaitasun batekin itorzan. Etorzan nian lehenko urtian, uf. Bale, hori honena eta txarrena? Txarrena bestia. Txarrena bere pelikula txarrena de turist. Esa leike be bai. Irakurri dutela, aspale ikusi nola, baina irakurri dutela Angelina Jolikin zebala 10 milioi ordaintu zetelako. Punto. Hombre, claro, es que... Baina esan zebala, euren ebizien artean, gainera, lehen esan dugula kimika ikizukela, hone bez. Ez dutela zauten, ja, alde zordiketan. Bestiak bai. Angelina Jolik ez dako beste dako ingauza bat. Zer? Sorpresivamente, zoketan dituzuntanek, hori dakoi. Gezurra. Guri komentekin duzunek, bai? Ez, zen Meryl Streep be, zoketan dut. Banipe, bai. Eta zure bigarren aktoria hortaz be ezauketan dut. Zein ja zure... Zuri te encanta, Txomin. Julia Roberts. Bai. Barkatu. Karo, niri Julia Roberts zokau jatetzen nuen. Ze pelikula... Ez que honen artia zin aukeratzen duzu. Karo, ez dut ikusi Erik Brockovich, hori da gauzia. Closer. Osa, dako pelikuloi batzuk dako. Erik Brockovich ez neukan ikustia, nahi neban ikustia. August. Baina ezin izan dut ikusi. Eta atzo zan eban. Ikusi biot bat berriz. Eta ze pelikula ikusi nahan atzo? Pretty Woman. Notting Hill. Ai. Baina... Ja, baina niri horrek... Ikusi, bani Hugh Grantek plantoia monosten. Hugh Grant me cae como el culo, adibidez. Bani bebai plantoia monosten. Oin badaukatzu, arrazoi bat. Baina ejat ikusi jauzi ondo, eta pelikulan bez, eta... Julia Roberts... Asko esango gura da baina filmografia potentia lortu da bikia. Bai, Oscar bakarri erbazia, bez? Bueno, baina esan dutena da. Eta gerora, saionen azkenengo parten igualingo berriz be. Eta bere pelikula txarren ezen uste duzu Julia Robertsen esan biotela. Bere pelikula txarrena da, La pareja del año. Ez. Baina diferentzia askokin. Ez. Novia la fuga. Hortzeola ezer. Ez. Esan bida buen, Ondara bi urte ikusi neban, eta zuk be ikusi zinuan. Ethan Hawke behagertzen da. Bueno. Dejar el mundo atrás oso pelikula ona da. Da kaka bati. Impresionantiak. Julia Roberts dako pelikula txarrak aukeraketako, hasi. Come, reza, ama. La pareja del año. Ezkeni liburu horrekin dauka pixkatela honesto orduan... Ez autoyuda horrek jotuna. Zatek itxatuko neri hori. Ja, ba, joia, ba. Nik asiatik enakixen izahatzula tokau, bestela, egongo zinean hemen... Eta pelikula hori gainera zugon bendatu zostazun ikustia. Gainera dala... Neri asko guztu xaten. Ze gertatzen da, gerra teknologikoa, ze gertatzen da hor. Ez dakik, ez egin kontau bixatzu.
Ez que ez da esaten, segertatzen da. Bai, deduzi diozu. Hasieran entretenidua da, eta da, intriga berez, eta gero da super aspergarri. Txomin, zuria, ez duzu joko ulertu zizan bat eta bat, eh? Joko ondo ulertu du, porque gukin jo joku bat, eta zukin jo beste bat. Baina jokoan egia da. Oinez nago inazarri, ze bai nahiko ari, no se ondo. Vale, nik esan behar dakot, nere bixen artian, hogeta bat ez, 27 Oscar izendapen dakoia. Eta bat da. Bat da. Meryl Streep, eta bestia Johnny Depp. Tom Hanks! Johnny Depp beria zerako bai. Segatxik ejatoka uneri Tom Hanks. Ai... Txintxarri. Pentsateko ez nazela intxarra izan. Tom Hanksek dako, es que explico, honein filmografiak, 1, 2, 3, Flashback, algo que recordar, pilla bat. Pentsatzen 1, 2, 3, misila Toy Story. Eta ez, Toy Story bost da berurrengo pelikulia. Nik joko bestera bat aplanteo, surpuntan jarri izaten egin. Venga, hala. Orduan, inot, top 3 bat onena eta gero pelikula txarrena. Top 3 onena. Baina dia akomenta bakarri. Baina nire belako berbain, hori gauzia. Eta guretelako bi pelikula reivintikau tarte honetan. Bat da... La Milla Verde. Ellas dan el golpe. Dala, beisbolan inguruko pelikula bat. Gina Davis, Tom Hanks eta Madonna. Madre mia. Horri, eta pelikuli hona da. Zeda, estatu batuetan gerria sartu zen, bueno, bigarren gerra mundial esizenen, zela geratu zen estatu batuetako beisbol liga jokalari barik, eta horan zein behin emakumeak sartu ziren. Eta horan hortik konta egin dau. Egin daula papel... Vale, bestia da The Wonders. Bestia da Philadelphia, eta Philadelphia pentsaixa oso pelikula importantia bere garairako, eta kriston papela egin dau. Bai. Eta bere pelikularik nei geixen guztien izatena da, La Milla Verde. Eskerrik asko txomili bai. Eta Forrest Gump kanpo honetik dozu? Forrest Gump, eta hau onartzen dut, atzo ikusi nemen lehenengo aldiz. Osorik. Gustau xaten, baina zanen, eske La Milla Verde da. Nik be La Milla Verde aukeratu kena Fran Darabont. Jakin, La Milla Verde indot negar. Jakin, La Milla Verden papela, etzala, bera etzan izan bihar polizia, bera izan bihar zan? Beltza. Bueno, bai, bale. Ese, beltza. Bai. Atxilotua, horrutzeko. Baina, dauka... Bai, beltza da. Justo, gainera eski importantzia dauka beltza izatia pelikula. Baina, bueno, hasieran Tom Hanks izan bia zan persondo gizan dauen pertsonia, eta Tom Hanks izan zaben, etzala ikusten gai hori papel hori iteko. Papel, oza, esan gurot, moralidade dudosua dakoin papelak oso gutxi intxue Tom Hanks. Baina eske, honena da... Elvisen uste dut egin dagoela hola papel bat, baina... Baina, graziosuna da, aktore hori bakitu zein komendatu zaben? Bruce Willisek. Bai? Ze Bruce Willisek aktoriakin Armagedonen zauen. Egisa da. Eta orduan, momentu hortan oso harreman ona eukizabien, eta eukizabien tipuak pasaukala zerremon, eta gisa da, niretako ainak, oza, ez izati hain ezauna, emototza mistizismo horrentan lagundu iten dauela. Ze bestela oso zaila da Tom Hanksen aurpegisa beste registro bakian. Eta oso gisa da, izaera ezaugarri fizikoak oso berez izak. Bueno, esan behar da pelikula lauta meretzikoa dela. Stephen Kingen novela baten dauela oinarrituta, 4 Oskarri izenapen izan zituen, beste pelikula honena, baina Tom Hanksek, ezeben lortu, ezebez. Zeina bere pelikula txarrena? Ontxen, El vecino de al lado. Ez. Jo, hori ez zulako ikusi. Hori bai, ikusi. Tienes un email. Efectivamente. Ni naizela romcom sale amorratua tragaudotela, Julio Robertsen filmografia dana, Sandra Bullocken parte handi bat, eta Meg Ryanen zakitxo. Por favor, es que... Eta gero bakarrik dagoela. Tienes un email da nekane, ez den ba esan gaur isileik onbi sinala? Nekane bihar zaitugu podcast ondan, bai. Zer? Barkatu, eske. Tienes un email. Txomin, putxin bol, bazkenia letra berdina dia. Da kakaba da, tienes un email. Ahora, de pasada telebista nola pasau xaten, zer da hori? Baina gura bere ikusten duzu. Da, nik, guilty pleasure bat. Barkatu, baina el vecino de lado, aurrek urtean izala. Bai, baina hori hona da. Jo, baneri betagaten supertxarra, hori, da papel bakarrenetiko ez da benaien personaje agradable bat. Baina, tienes un email da, niretako gure zabien zerbaitein eta fanzian. Bala, por cierto. Bai, fanziela, garai bateko New Yorken gertatzen dian amodiuzko pelikula zoragarri horrik eitera,
eta hemen ez dago ez orgasmoik, eta ez ezer. Eta hori dala Nora Ephron da zuzendarixa, algo que recordar, esango da badako ja, eta Meg Ryan eta Tom Hanksek aurretik badako beste di pelikula, oso tono berdinan, eta bueno, badako ja. Nahi, horratik. Tienes un email da, spam. Eta gero, bigarrena da Meryl Streep. Bai, eske horrekin ja ez dago ez. Bai. Hogetan bat izendapen Oskarretarako, Momentuz. Bueno, últimamente pino bat Meryl Streepen karreria hain da luzia, eta hain beste urte hartu dau, egisa da dakola momentu batzutan 10 bat urtekin dago goixan, eta gero bost bat bajoi hau. Baina nire ustez... Zein dau, serie bat o pelikula bat indau? Serie bat iken. Hori da, emaite mendin dala berriz. Bai. Baina... Bere zenar oso gatorra desan behar daukat. Baina ez da bere zenarra. Bueno, bere zenar oia, hau da, eskultoria zana. Bestea, bale. Hori oso jatorra bitu baten, zeberakin bainaen berba. Luze. Eske benetan. Bueno, gauzia, Meryl Streep sekulako filmografia dako, bere top 3a, El Diablo Viste Prada. Bueno, bai. Eta nik uste... Eta ja, bigarrena ea zer, zein moduz bildurra. Ez dakotzu bildurreko kibiarrik, Zukidatzi zukitoia edo? Agosto. Agosto pelikula on bada. Mira, ¿qué tendrá que ver Agosto? El Diablo Viste Prada? Bigarrenak. Ani pitzen Meryl Streepen bigarren pelikuliati zebitzela. Ze necesidade dau El Diablo Viste Prada 2. Ontsen hasi delako itxen bigarren pelikulak olako serie guztiena. Bakitu entzun dutenat, espero dut hori pasa horretik meteoritua ja jauste gure gainean. Zer. La boda de mi mejor amigo, bi. Hori jenda baina gunean. Bueno, eta Lasteren Go, 6 bodas y 2 funerales. Hombre, baina bueno. Magic 2 behor dau martxan dau, o sea que prácticamente magia. Beste pelikulu bat. Bueno, agosto 2013ko pelikulia, Julia Robertsekin, asko izendapena baita Oskarretarako, asko jarri behin bastante histrionika moduan, baina nik uste papelari ondo datorkixola. Ez daukat ikusitxa. Ba ikusi. Baina ikusi ondo zauzen egun batia. Bai. Ondo zauzen egun batia. Igual gaurrez. Igual urtontan ez. 2008 horreu. Bai. Oso positiba tornea soportatik eta nago perfectamente, Gauzia, zuek eguntatzen izela que me amargáis la existencia. Soiaz biazte, nire bizin jardana etxupaik. Ez nire biazte oso ondo. Bai, gaina zinera juinenien eta derke onginen. Bueno, bere pelikularik onena, saio honetan, aipatuta dau bere momentuan. Mamma mia. Bromia esan. Espaikit? Mamma mia. Es que los puentes de Madison, lehen itzegin dau, bukaeria hain dago gorra. Eta hain da polilla. Hain dago gorra. Bueno, Los Puentes de Madison, 1985, Clint Eastwood zuzendari, Clint Eastwood koaktore, protagonista esan gura neben, barkatu. Koprotagonista. Zer zabiz, ratikulinera ditzen? Nekaneru bateko. Bueno. Ja, claro, ¿su Crónicas Marcianas? Badaki zer dan. Baina ratikulines. Eso ez daki zer dan. Bai, hasta. Bueno, Carlos Jesús. A ver, es que jakin itxoine... Francesca Johnson etxeko andre bat aspertuta bizidana, eta maite menditzen da Madison kondaduko, zela da, Zubixak argazki, Zubixiri argazkiak ataratera doian National Geographiceko hori batez argazki. Baina da... Zela azten dan pelikulia, zeinek deskubriken dauen historia hori, zela kontaiken dauen. En fin. Eta bukaeria sentiu dut, hain da injustua? Bukaeria da, dauz hiru bukaera mundu hontan. Txarrak. Bat da Brokeback Mountain. Serrano? Beste bat da, bueno, txarrak. Vale, txarrak. Brokeback Mountain, Los Puentes de Madison, eta beste bat, ni onjokan enesela recupero, ez dut ikusi berriz be pelikulia ne favoritua da narren, da Mystic River. Pentsain xa beste pelikula bat, bukaera bat, esaten duzula. Ez duzu sartu, aktore hori. Eta ja bukatzeko, zein ja txarra, baina txarra. Dau gauza bat izenekoa Into the Woods, da Rob Marshalen musikal bat, Grimm anaien hainbat historian azten ditu bestiak beste, Johnny Depp dau pelikula horretan. Bueno, esan beharra dau, Into the Woods hori dela ez duzu sartu Mamma Mia bere... Etxatelako guztak. Ez que niri Mamma Mia guztau jaten. Niri guztau jaten, baina etxapentzaien, badakitzu zenbat itxiluten kanpuan hemen. Bai ez, baina komentatzea bakarrik ez. Mamma Mia, komenta dozu, jazta. Niri Mamma Mia guztau jaten. Niri bai. Eta bera entzutia, kantatzen da benian, Elisa Bidlian, The Winner Takes It All, da... Bez, lehen esan dugu, bueno, esan dut, eta esan duzta, urrengo podcasteko gaixanik aukeratzotela. Eta badakit jaser aukeratu beten.
Benzin lehen esan duzu, ez da lagun behar beste podcast gehiago. Baina ja dizkiatu naiz berrezuekin eta baina iduten. Eta gainera izango da post-zinemaldia, eta hori da, nasake. Hombre, zor bauko kontatzeko, Hombre! Ze pila kreditau dauzen, men! Manol zure txanda, zintzu dira zure aktoriak. Nik ondo inot jokua, eta nire kasuan nire aktoria zian Brad Pitt eta Kate Blanchett. Bueno, ya está, el curioso caso de Benjamin Button, bixe pelikula hon bat. Bueno, enik esan behar raukat, kasu hontan, eske berriro guraso dibortzeo eta noia. Brad Pitten karreria interesanti izan zen, Angelina Jolie dibortzera arte. Hortik aurrera... A ver, esan Brad Pitten pelikulak, es que hola para... Zortziru mila. Aziko ga, es que lelena da. De la lucha. Bai, leutxoena. Seven, Ocean's 11, pelikuloi bat dala, baita. Claro, zeila ez. Obia pelikuloi bat da. Bai. Bueno, horta noia, nik uste Brad Pitt izan dela aktore bat oso regularra eta oso pelikula honetan eta lan honak indituna. Guerra Mundial Z dala, brutala dala. Eta beti egonda, bazteruta bezala, ustot bere fizikoatik edo, baina beti egonda... Bai, baina... Ez ditu lortu, nik ustenen beti zuesteza behitzen, eta lortu ditu Oscar Geixau. Ekoizle eta bere lan horreitan, aktore bezala inditun... Eta hori Oscar badakola, Bai. Eras una vez en Hollywood datik. Bueno, claro, es que pelikula hori beda bomba bueno, bat. Nik esan biot David Leitchen pelikula baten 2022a, a ber? Zela barkatu? David Leitch da zuzendaixa, tartian Deadpool B indauena. 2022ko pelikulia da. Bullet Train. Txarra. Ez dakitze pelikula dan. Ez daukez burutu esankai. Ez. Oso divertigarri. Tokio eta Kyoto artian gertatzen da alako tren bizkorroitako batian, bera mertzenario bada, eta orduan da. Señor Mandarina, eta zela zian. Bea da mariquita. Bai, Lady Bat, mariquita. Eta da, orduan da, ez dakite. Bai, bueno, Bad Bunny, Iron Taylor Johnson, Joey King, Sandra Bullock. Ikusi jena Sandra Bullock? Bai, bukaeran ja trena ja... Bueno, da, imaginatzezu ez dakite Tarantinon pelikula bat, Santiago Segurak zuzenduta, eta Little Miss Sunshineen historizia kontuatik. Da, Macedonia txar bat, Macedonia txarra da izetez, eta kizik azbau zoen, Macedonia, ez dauka zentzuek. Postre bezala Macedonia txarra da, ez hartu Macedoniek. Eta orduan, nikuru... es que izan da hola, de repente, vale. Ez, Macedonian kontra nao, eta zuepe bai. Eta kasu, bai... Nere gustatzen jan Macedonia, Ez que ez dakatzu kriterio. Nere Gabonetako gustuko nada. Eres oso gozosa, gainera. Gabonetan Macedonia jaten da zure txian. Bai. Nerian begoten da Macedonia, Bai. Oi, ama. Bueno, eta orduan. Bueno, orduan. Danetik gertatzea tren hortan, eta aldi berien ez da ezer gertatzen. Ez dauka ez buruta esankaik, bera dau txarto, ez dauka... Bere papelak ez dauka inungo meritoik. Ez no papela, berdin jat. Aquí. Ez dut ulertzen Brad Pitt zetako, hor ez dut ulertzen Aaron Taylor Johnson zetako, Bad Bunny zetako, ez dut ulertzen ezer. Pelikuliak ez dauk ez burutu esankaik, eta dana da, ez dakit, Wild Wild Westen gertatzen dana, ez dakit zer potoi bati emotu etzazola mingainak, berdina baina txarra. Ez da entendido referentzia. Ez que gainera... Wild Wild West da pelikula teknologiko bat, oestean dauena kokatuta Kevin Kline eta Will Smith. Horregaitxik ez dut ikusi behar inoiz. Bullet Train ez dare. Vale. Bueno, eta gero, Kate Blanchetten zai eukidot, pelikula hon bat aukeratzeko, ze egisa Kate Blanchettek injauela isa danetik. Egin dau blockbusterrak, egin dau, hor dakau Torren agertu zan El Señor de los Anillos, eta gero ditu gauza oso txikixak da oso ondixak. Nik usteot, Kate Blanchett daukan gauzeko nena da, ze pixu emoten dutzan bere karakter danei. Zelako tranquilidadia, ze modu pausau batian zela ulertzen duzun sekretartzea kondana. Eta kasu honetan fanaz, pelikula txiki batera, bakitxi zendamenak ikizitxula, kanezen urrezko maskorrape, urrezko palmorixabe lortu zauela, eta da Carol. Ja. Egonaz Blue Jasmine, egonaz beste gauzatzu, baina... Bai, sin más. Bai, pelikula hori nire gustu jaten. Carol, gaina kuriosua da, ze kanezen zaritu izan zen Rooney Mara eta ezbera,
Gero bakitue... Baina Oskarretan bere egon zan izendatu dut, ez Roni Mara. Bixak. Bixak egon zidan. Bixak eta bixak lortu zabien. Baina bigarren... Zeurtako zan? 2015-koa. 2015. 2015-koa. Bai. Bai. Igual amazixen estrenu zen hemen. Bai, zi, estrenu zan azaruan. Orduan, bueno, Todd Haynes injako, ezoketa dutela, Todd Haynesen peli bada, Roni Mara, bueno, gare bateko korte inglesian A ber, jarraitxo. ez kontoko oso, zan gurot, bera da, txikitasunean, gaztia eta ikestia gora den pertsona bat, eta Kate Blanchett da, ja, senyora bat. Bergarako senyora bat. Bera da senyora bat, bai, aparte. Baina da, bergarako senyora bat. Elegantziaz, bete. Dana, ze gertatzen da? Bueno, debekua, desiua, plazerra, gauzasko naztuko dira, baina oso modu lausuan. Hemen ez da, bullet training kontrakoa dau. Bullet training dana, venga. Es que hemen venga egongo balitz, egongo litzake Pornhuben, pelikulia. Bai, gurotzut. Eta ez hor. Bai. Eta orduan niri asko gustatu gaten pelikula bada. Baina Kate Blanchetten beste pelikula bat, eta oin, esatean oiana, igual hori da, Ez nahi zakorraien pelikulia zetaz doian. Ez nahi zakorraien pelikulia larri guztu izaten ez, edo ez. Baina guztu izaten asko bere papela, edo gehatu izaten impresinua, eta da Blue Jasmine. Ineben, bere ez dut Woody Allenen... Oskarra emunotzan pelikulia, bere, bai, gaina aktore nagusi moduan bakarra dako. Honegatik, dako beste bat, bigarren... Hau, Karolen aktore nagusi lortu zaben, be? Izendapena, bai, baina Oskarra ez. Oskarra ez. Izendapena, de aviatorrekin lortu ben, lehenengo Oskarra. Zela dakizu hau da, Nacho Min? Zindagin nik ez dut datela ezer esan. Ba, ez dakit. Bakarrik egotiak hori dako denbora asko dako zula gauzak irakurteko. Egisa da, esan da benean Karol 2015 utzi noela hau zabalik guretxo. Eta ez da hori bakarrik, gero gainera bai irabazizaban honekin, izendapena honekin, ez da gizer, bestia, oso ondo, bale. Frikixa. Bai, baina bueno, nik ez dut datela. no sé, Rick. Parece falso, bai. Parece falso. Nipe ikusi tenían datu hori zenik behitu bihar esan dut, hau zabalik utzi nau, eta nik ez dut esan. Ni badakitelako Karol noiz eta nun ikusi neben. Jazta. Eta norekin? Islandia. Eta norekin? Ez, Islandian ez. Bueno, eta guazen eretako urtietan iraila izentzue mondotzan ekitaldi bati buruz berbaitea. Nere bihotzeko min eta ilusio danakin, testigo pasatzatuet, bakit ederto ingo zuela. Txomin, Imanol... Zela fastixo momentu emotibo bat. Ba ez, esan biharra daukat urtezkoa zurekin jo naizela lanera. Honezkoa. Plazerra izan dela zurekin joetia. Superrando pasatotela. Eta oin a ber. Oin bede harto pasauko zuen ibakile lan nahi gozuela, eta ni ongo nazela hor klik iten. Aloro zuzenketak itxeko. Hombre. Hori ez da Hombre. Ez que dakotzue akreditazio rosa fosforito, eta ez dakotzue rosa palo, orduan ezin zaifan, ez dakize kafeteixatara, trago bat hartzena. Eta, barkatu, eta hori izan beharra daukat, eta hori nekane testigu da. Nik lortu oten gauza danak, asko du gutxi izan, beti partekatu ditut nire onduan zauen pertsoniakin. Bai. Bueno, a ver, baina zer, adibidez. Ni sartu nazenian kelergunera zerbait edatea edo jatera. Nien eskurin zurekin kelergunera. Hombre, Dave Franco krizabenien komunian onduan etzen partekatu nerekin, bai, ez doixa, bai. Kelergunera ez nien eskurekin jun, segero kendun zeben. Bueno, baina Basque Country gunia zan. Ez nahi zogon inoiz? Ez segula. Ez, ja, bat. Bueno, gauzia da. 75. Donostia Zinemaldia, ez Donostiako Zinemaldia, Donostia Zinemaldia. Hori nik erakutzi dut. Hori zuk erakutzi dut. Azten dela, bueno, hainbat izen jakinarazi diaia, bestiak beste Donostia Sarisa Jennifer Lorenzi, Debagoien ape eukiko da bere presentzia, Euskal Zineak eukiko da bere presentzia, ze ikusteko gogoak, Almodóvaren produktoria izala da, Ester García. Oin arte iragarri dan horretatik, zer da geixen? Ez etalako dakotzuek gogo geixen zuek? Nik usteot, bauzela bi zail garrantzitsua dienak eta horrek azmarra garrisa dienak, batik zail ofiziala eta bezatik perlak. Bai, Niko nik eitu hotzak gaina Donostia Sarixan proiektzio berezi hori, nik batetik zail ofizialian, bueno, Carmel ikusteko gogo ondisa ditut, eta gainera, dudiaukat zeatik zail ofizialian, baina legeketatik kanpo hori,
Horrek, bueno, intrigi emoten dozt, dudabarek Maspalomas ikusteko gogu haukat, arregi eta goenagana, eta gero, bi emakume interesgarrixen lanak aukeratu ditut. Batetik, Los Domingos, Alauda Ruiz de Azuan pelikuliak oso itxura nauka. Bueno, Alauda oso ona da zuzentzen, eta gainera zela emundotzan bere ikuspunto propixua eta abotza askotan kontatzen ezian prisma batzuei, eta besteatik Claire Denis isa danetik egin jau, eta kasu hondan, Le cri des guerres, Le fanfare. Bai. Le fanfare. Liberté, égalité eta fraternité. Nik frantzesa ez dakit. Eta orduan, bueno, horrek zaila ofizialean. Zaila ofiziala gisa da, bildura ondixak ine hartu gaundula ikusi hostian Veneziak zela, zeon dana, baina hola, barra libre intzauen, Donostiak jakin jau, bueno, bere tamainan gauza batzuk eta errezkadatzen, eta igual, ahaztutak enitun izen batzuk buelteuko dia, ez dakitze kalidadekin, orduan horreitan ez nazartu, orduan zail ofiziala interesgarri bat eukiko, zue. Perlak zaila, jendeak igual ez da usautuko, baina da beste zinemaldi batzuetan oiartu onduixan lortu ben pelikulak, nik hor bi aukeratu ditu, eta gainera usteot, joan zela gaurkotasun hauken bi gaixetara. Batetik Errusian inguruan, eta hor dao El Mago del Kremlin. Jude Lawkin da hori? Eta Paul Rowan. Azkeneko Batmanen gaiztua, eta Little Miss Sunshine'en SM daltonikoan... Paul Dano, vale. Itxen dauena, Donostian egongo dala. Orduan, bere pelikula bada... Azez... Barkatu. Fikzioa eta, igual, errealitatetik asko daukan fikzio bat da, hemen Putinen, laguntzaile asesore baten historia kontatzen da, asesore horrek ez da existiuten itxuraz, eta igual pertsona askon piezekin eratutako historia bada, eta Venezian, emon dau zer esan. Eta Venezian, eta bakitzure jatula guztoko, baina Maria Guerrak ala esan zaben, dara benetako irabazlia, edo irabazle morala, nik behori apunta dut. Eta da la voz de Hindi Rayat. Ez hartu Maria Guerrak, nahi guzti izan Maria Guerra. Maria Guerrak ikenta buena da galderak, hasi, eta ez daki bukatzen, eta ikenta bu inglesez txurro moan, eta bestek ez da benten diken, eta erantzuten da gura da buena. Parian Julia Roberts akalako, sin más. Luca Guadagninoen azkenengo pelikulia, sortu da buena. Feminismoa ez da uneko unian babesten, edo ikendaben marrazki hori ez da hain garbisa, eta orduan Maria Guerrak ezagutzen, eta Julia Robertsek ezagutzen gainera bere izenatan, Bai, nik ikusi dugu, Maria, a ber, nizan da, you are right, Chumi. Esango ben, Chomein. Bai, esango Sunday, eta pozik. San Sebastián. Eta gero, Martin Scorsese tartian daun lan batekin bebanator, beak ikinzutzen proiektu honi, berak aukeratu zauen Jennifer Lawrence, aurtengo bigarren Donostia zarixa. Oso gaztia, ez? Emateko... Bai, Matt Dillon izen zan aurretik gaztiena, eta horre urte batzutan... Oso gazte... Esan gazte, baina esango lotu... Zenba da, Euskal Jennifer Lawrenceko 35? Bai. 35 urte, eta bere karreria, baina... Eta berez Donostia saria, hasi ziren emuten, 80ko hamarkada bukaera horretan, jentia itxakon larri guztaien, porque jaso, eta beste oso faten zinan... Bai, asko ganzian, Bai, zan... Pasaporta Dublin. Bai. Zan jaso eta ala. Dublin da bajo, bai. Bai, Ben Davisina oso zonago izan zan. Eta, bueno, kasu hontan dator Die My Love pelikuliakin, Martin Scorsese liburu bat edo leberri bat irakurri ostian, proiektuan interesa erakutsi zaben, aziratik esan zaben proiektu ontarako biharrezkoa zala Jennifer Lawrence, eta Jennifer Lawrenceekin zaben azan ja, ekipua bezala sortu. Zuzen da isaukeratu, beste batzuk, eta orduan, bozo proiektu pertsonala da, eta... Robert Pattinson dau, ez? Bai, jabe. Jennifer Lawrence oso ondo jauztajat. Jennifer Lawrence da... Graciosísima. Da Dakota Johnson mouan, da kasuntan aktore honi izan da. Bai. Eta rakastakin. Bueno, eukizeban hor pelikula niri asko guztajatela Mother... Javier Bardenekin neri gustau jaten, baina jendiai neri beharko gustau jaten, baina esan de repente bomba bat baina ez Jennifer Lawrenceati hori zinemal izan zurekin ez lan ikusi
Eta erten ginean... Eta izan zala jendia zegoen... Oso gartzi zen, ze zauzen, bai edo ez. Eta gogoen daukat Carlos, Inmakin behibili ginala, eta batzuk bai, beste batzuk ez, da gaina zen oso polarizaua, Bai, nire usto jaten. Michel Pfeiffer dako, esan guretzut horrekin ja, baikik pausu batek gertu. Bueno, guazen, konsejo batzuk mutea jendiai. Sarrerak, 14, 15... Txoen barkatu, nire zukzetako ikusteko gogoa. Ez, baina nire bai bat perlazetako bat, a ber, daukat ikusteko gogoa Mas Palomas bai, Carmel, esan biharrokat ikusitza daukatela. Aurrek urtien urrian ikusi neban, baina dauko gogoa ikusteko bukatuta ondo. Baina hori ikusiko dut urrian ja estrenatzen danean zinetan eta zinemalizia aprobetxakot beste pelikulatzeko ikusteko. Ondo, eta hori oso estrategia hona da, ajeita buendako ikusteko gero zinemertara ez tian iritseko pelikulak. Eta Mas Palomas bebai, ontsen estrenatzen da, orduan hori bebai, ikusiko sekzio ofizialetik neot ikustia Franz, dala Franz Kafkan pelikula bat, bueno, mere bizitaren guruko pelikula bat, eta Perlasetan bebai, zuk aipatu esun, baina ni neukan jarritxa beste hori, Venezia neukida bela, bastante kontroversia pelikula honek, La voz, hori da. Gogua daukat pelikula hori ikusteko, eta baitxa Bugonian eukan ikusteko gogoa, Jorgos Lantimosena, gustatzen jatelko pillo bat zuzendari hori, baina bastante, bai, kritika txar. Ez que Jorgosek hartu hau veloziadea hundia gisa, eta orduan, urtero, gauza honak eikia, ez da erresa, Eddington dako, Eddington ez da beria. Baina esango dutena da... Poor Things izan zanon dela... Poor Things eta gero ineben beste bat. Claro, bai. Eta gero dator Bugonia. Claro, nik uste junda estatu batutara, eta nik uste... Eddington da Ari Asterrena barkatu. Baina junda grezetik, nik uste estatu batutara modeanien eta pelikuletan igartzen dela. Lehen itxen zeban pelikulak ziren bastante... Eta hoin bebai, baina ja maz estatu batutako beste... Nik uste Hollywooden sartu dela eta hor... Baina bizkortasun horrepe bai, osea, niko guan daukate, garai bateko Kim Kidukek itxezitxun pelikulak bi edir urtian, eta eraz izan egiten, Donostiara ekarri zaben Kim Kidukek pelikula bat 13 egunetan rodauta eta montauta. Ja, a ver... Baina, ahora zan despropósito bat. Baina... Kimki. Hor zan kinki, ez kimki. Zan kinki zan. Eta bueno, hori daukagu ez da ikusikoten. Eta zuk txomin? Nik Mas Palomas adioz, bai dakote sekulako ikusteko, kuriosidadia... Prepara usaike. Claro, zuk ikusi dozu. Sorpresa. En fin. Bai dakote gogoa ikusteko, badako gogoa ikusteko beste batzuk, nino jana baina... Ze bai, hemen zinezaliak eta horrega, baina nik zinemaldiakin ez dakot oso harreman ona ikusle bon fana izenean, ze behin fanintzan ikustera. Ze Padre no hay más que uno tres? Ez, balain sustut irbaldiz zinemaldiko pelikulak ikusta. Behin fanintzan ikustera, pelikula ego korear bat, euren ez dakize gerretan kokatuta zuri baltzian, kursalean ustoton jokan handauela nere lokarra sakan entzuten diala onjokan. Beste baten sarrera barik gehiatu nintzen, eta orduan libreuen bakarra esan tomates verdes fritos, baina ez 1981an, baizik eta 2008an. Baina, a ber... Eta pelikuloi bat da, ikusi, eta ez di beste inoiz, fan izan horretan inoia pile bat, ez da gila asko gomentzik genoen neri, ez da gila asko gomentzik genoen zinemaldi formatu honek. Orduan Imanol, gurot, aholku batzu. Aholkuak. Etxoin, nik esan behar dutena da, sortzen dan girua zinemalixan dala oso berezixa. Eta pelikulak, niri primatuztela pixkatola... Berezitza be oso berezixa da, berezixa izaleik... Nik onera esaten dute, ez txarrera. Hainbeste gente juntatzia, ez da izen bat egunetan pelikulak ikusten. Goizeko 8:30. Beratzietan lehena. Ez. Dut 8:30 bulta bia? Urtetan bebai 8:30. Ez, nialdatu zain gero beratzietan, aia. Ez. Bai, zenleki batzuk. A ber, segun zezinotan, baina... Hori da, nik ikusten dut 8:30 pelikulak eta... Ni azte beratzietan. Ni 8:30 eta jendia... Berriz aspiretan. Bueno, berdin da. Egisa dela pixkat, grimba, azten danean jendia txaloka, azten danean zinemaldiko kantu hori hasieran eta... Baina, bueno, dauka bere xarma, bai. Baina, jazin ja txalotu ze. Baina, jendia kondi ditzen dau txalo. Osa, jendia handi egoten dago. Musego kinjako... Arko... Beatbox edo ez dakiz zer da. Proiektzio askotan lantalde teknikoa bebertan egoten da, aktoriak, momentatzen dako zaukeria, sola esan lixa, zer? Ia ze momentu bizitzan zeben. Aurreko urtean zebertau jaten, nire zuzendari gogoko kuena zein da, Pedro Almodóvar. Eta zein ikusi neban? Pedro! Ikusi esan gura dotzut. Pedro Almodóvar da hor behien dauen motatxo hori, baina... Bizurra, ez? Bastante urriña ikusi zebenekan, Bialduruztasun argazkia behintza zan, zoom biderzei jarrita. Zan, kursala.
Bai. Irtetze zatetik, eta hor goixan badago, komunek badare goixan, bai, hor zeuan. Ez da inurrin. Asuz gertu ikusi zen BBK Laifen beste zuzendari bat. Javier Giner. Ja. Horren ari da. Bueno, nela unadian... Gustavo Jatelasko, jo adikto seria, dala, eta hori dago grabatzen beste pelikula edo serie bat. Nela unadian Carlos eta Emma zuk ezagutzen dituzula, honeik inma batipat Ginerren oso laguna da. Bai? Bai. Ez que nik ustate... Niz Ginerren laguna. Barrosi bakotze bat. Bueno, junitzen, egisa da, baitu ez nahiz arrependitzen. Egisa da txominekin junitzela bekalefera eta sartu ezain pronto ikusi zebal eskine baten hor jarritxa bero bakarrik piti bat erretzen. Eta zazustan txominek, bitu zein dago norze zanean, banikixenan zegoaretzen, eski juntatzen baneiz, zuzan biagat. Bazakitu, zare soziatetan iragarri zareko edo? Bueno, beraz igualako egotzen orduan joanitzen bera gana eta respetu danakin, esan notzen, Gustavo Jatela pilo bat, jo adikto zerixia, gainera, agonitzen urtarri jame bai, agonez hilabetero, bueno, zinean inguruko elkarrezketa batzutan, eta agontzan bera eta esan notzen Uriol Pla, egon zala bai, eta esan notzen, bertan egonitzen las Gustavo Jatela zerixia, eta, bueno, soriontzeko. Eta tipua super jatorra, muchas gracias, tía, no sé qué, pues aquí, eta, bueno, barjezko detara ginen, eta ni, posik. Buelta baino zen zinemaldira. Eta buelta, bueno, vale. Bueno, kontua da, Inma zeon... Dikata otra, eix. Ez dut oso pun eskerrik. Ze momentuan bai. Oinez, publikamente. Eskerrik asko txomen. Ez horra tiene kan. Vale, bueno, Inma joan zan elkarrezketa bat eitera, ez dakit noriztaka goguan Marakezin hotelera, eta justo pasillo batian edo, junto zan Javier Ginerreaz. Eta Javier Ginerreaz ezagutan, Ima, egon hemen segundu bat, ze aurkeztuko zute nelagun bat. Pedro. Eta karo, ezagutan behak, baina nor. Ima zeon beste gauza batzuk egin, eta jirauzan, Ima, mira, te presento a Pedro. Eta ez San Pedro, ez San Pedro Pascal, ez San Pedro. Ni zinemaldira bali manoia, bai? Zela atara alixat zinemaldiari, zuku geixen, nauen denporan. Ikuslian dako. Hiru egunetan zabaltzen di sarrerak erosteko... Bai, 14, 15 eta 16. Nala, proiektzioen arabera orduan, zuk beratu biozu ja programazioa webgunean dago, beratu biozu ze pelikuletan erosun jun, eta beratu, egun honetan maldin bada, egun honetan erosibot sarrerak. Momentuan, goizian, lehenengo orduan sartu da, se gastatzen di, hola. Bai. Eta gero gratzeza, mierda guztiak. Bai. Zura bantalia onduzena, bakarra zoiatzela. Ez tozula toki orduan. Ez da ezer... Ondarrauak, zeruauak, bai, onbea sekzin ofizialean. Koldan mandazena. Orduan, tokitxo horrek aprobitzazu. Eta gero, gerturau. Askotan ez adezu, Jennifer Lawrenceen pelikula ikusteko ez dute tokiru biko. Takillara gertura eta igual sarrera bat dago sobera bat ematek utzi hauena. Aprobetxau, zatik ez? Esan biharra da, saiba oso asarrea zui dozula. Noia egun batzu bastante asarre. Uste dutelako azkenengo kapituluak, eta spoilerren azkenengo kapituluak oso viejunuak jaula geratzen. Bueno. Zuk iragarri dozu urrengo gaixa zuke mongozula. Bai. Spoilerren gozut ja, edo... Nik uste dut izan leikela... Ez. Zuk esan daguk hain ju. Musikalak. Vale. Espero nauen, Esan duzuna mamma mia esan musikalak. Ez que esan du, bueno, musikalak. No, si musikalak inju. Ez doui. Ez. Eta nina dantzen biako. Musikalak, nik uste dut ondo. Dantza igual kantau baino beto. Musikalak ondo ze horrekuko, eta gainera izaleik berrixak, zarrak, daneti dago hor. Bai, beste pelikulak eme hori inalgeben, baina... Bueno, ez que... Vale, gustatzegat. Bai, ados. Bueno, honekin bukatzen dugu, ez? Ondo paso zinemaltxan, mesedez. Berdin. Placer bat berriz. Da, bergupe bat. Ez, oin modernuako lehiken dabe. Ja, baina, bueno, a ver. Zuetan modernua.